Sarako deportazio plaka. Iruten ari nuzu kiloa gerrian, ardura dutalarik nigara begian, ardura dutalarik nigara begian. 1784ko irailaren 19. Arrasti partean, 5 kaldera. Jovan Dragonen, gaur egungo Donibane Loizunen, gilotina bat zegoen zain. Haren oinetan hirule saratar bat, Maialen Larralde. Kondairak 15 urteko neskatxa xalo bat ikusi du harengan, martiri kristaua, erlijioa aitortzeagatik hila. Simbolo bat, urte haietan Lapurdik bizi izan zuen izuaren garaiaren simboloa. Baina nor zen zinez Maialen, eta zergatik bihurtu zen Lapurdiko tragediaren aurpegi ezkutua. Maialen Larralde Sarakoa zen, 35 urte zituen, eta hirulea zen lanbidez. Frantziako iraultzak gurtzalekuak itxi zituenean, Sarako jendea auzo herriko elizara joan zen, mezara. Gisa hartan, Maialen berako kaputxinuen elizara joan zen meza entzutera. Frantzia gerran zegoen, Espainiaren kontra. Konbentzio gerra zen hura. Frantziako soldaduak berara heldu ziren, eta han aurkitu zuten Maialen Larralde. Maialen bere herrian zegoen, euskaraz mintzo zen, Saran bezala. Baina Frantziako armadak emigratu gisa hartu zuen, hots, Frantziatik ies egindako norbait balitz bezala. Eta hori, delitu larritzat jotzen zen. Frantziari burua uste Franco eragiten zioten lapurtarrek, ez omen ziren aski iraultzaileak, aski frantsesak. Fededunak ziren, euskaldunak, desertoreak. Lapurdin etzeuden konforme Frantziako iraultzak hartutako hainbat neurrirekin, bereziki autonomia kentzearekin, Lapurtarren biltzarra bezalako egitura demokratikoa desegitearekin, haren lege guztiak balio gabetzearekin, Biarnorekin batera Pirinio Apalak departamenduan sartzearekin, euskara debekatzearekin, fanatismoaren mintzaira zelakoan. Giro hartan, Lapurdiko gaztek ez zuten armadan sartu nahi izan, espainolen aurka gerra egiteko. Nola bada? Gerra egitea mendiz bestaldeko lagunen eta maiz senideen kontra gerra egitea zatekelako. Frantziako armadako aitzindarien erantzuna bortitza izan zen. Jacques Pinet eta Jean-Baptiste Cavaignac konbentzioaren ordezkariek Sara, Itsasu eta Azkaine herri doilor gisa izendatu zituzten, eta bertako 388 urte arteko herritar guztiak gutxienez 20 leguatara, erran nahi baita 80 kilometrora, kanporatzeko agindua eman zuten. Sarako Jondoni Martine elizan bildu ondoan, 2400 saratar Ziburu eta Donibane Loizunera zuzendu zituzten. 150 orgatako lerro luze batean. Senpere, Espeleta, Kanbo, Makea, Lekorne eta Luusoko herritarrak ere bildu zituzten. Ez dakigu zehazki zenbat izan ziren guztira, baina 3000 edo 4000 herritar izan zitezkeela aipatu izan da. Deportatuak landetara, Biarnora eta beste departamentu batzuetara banatu zituzten. Sexuaren arabera bereizi zituzten eta familiak zatitu. Agintari iraultzaileek, negua izan arren, janaria eta berokiak eramateko debekua ezarri zieten. Bitartean, hutsik gelditu ziren etxeak arpilatu eta hango ondasunak enkantean saldu zituzten. Zenbait hilabeteren buruan itzuli ahal izan ziren deportatuak. Ez denak ordea, erdiak edo, nork daki. Hotzak eta goseak, zahar eta gazteenak hil zituzten. Kalkuluen arabera, 1600 bat herritar hil ziren deportazioaren ondorioz. Bitartean,
Maialen Larraldek bere zigorra jaso zuen. Nafarroan atxilotu ondoren, auzitegi militarrera eraman zuten. Ez zuten soilik fededun izateagatik epaitu. Etsaiarekin tratuak egitea leporatu zioten. Erran nahi baita, oihalak saltzea eta haria erostea, eta iraultzaren aurkariekin bat etortzea. Donibane Loizunen hil zuten, burua mozturik. Arturo Campionek La Flor de Larralde kondaira idatzi zuen 1918an Maialenen istorioa gure gogoan gelditzeko. Baina etzen Maialenez idatzi zuen lehena izan. Haren aitzinetik hainbat bertso sorta idatzi zituzten, 1885 eta 1886an. Beran eta Maulen iragan ziren lore jokoetako gaia izan baitzen Maialen Larralde. Horietatik bat da, Xan Erramuzpe bankako bertsolariaren bertso sorta luzeko bertso hau. Orai zuri adresatzen naiz gure martira handia, zeruan uste zaituguna gorarikan jarria. Eskualduneri ardietx zazu jainkoa ganik grazia, segi dezaten zuk erakutsi bertutezko bidia. Eta beste bi bertso hauek aldiz, Jules Mulier Osobirenak. Madalenek ikusirik jiten azken orena, goraki kantatu zuen, Salvi Mater Regina. Erran nahi baitu horrek, agur, oi erregina. Zure baitan utziko dut garbi dudan arima. Bet-betan jautsi zitzaion tresna izigarria, aixe trenkatu baitzionaren lepo guria. Populua suspiretan ikaran zen jarria, arendako errezatuz, Pater, Ave Maria. Maialenen oroigarri, Sarako elizan badago plaka bat, zeinetan islatzen den Lapurdiko historiaren zati ilun eta literario hau. Irule baten duintasunaren istorioa, konbentzioaren gerran martiri bihurtuta. Eta haren bitartez, Lapurdiko landetaratuak omentzen dituena. Entzun duzun hau, Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Sarako deportazioaren plaka orokorrik ez dago, baina Maialen Larralderen omenezkoa Sarako elizan dago Lapurdin. Atal honen gidoia Eneko Bidegainena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.